Kaixo, arratsaldeon. Hau da, nire youtuber gisa egiten dudan lehenbiziko bideoa. Bueno, lehenbizikoa ikusiko dugu nik nola pasatzen dudan kefirra. Hemen daukagu kefirra. Atzo oentxe 24 ordu pasa dira eta ja pasatzeko ordu iritsi da. Ordu. Tarro hartzen dugu. Pasadorea. Esaten dute ez dela metalezko izan behar, baina bueno, ez dut uste beste garrantzi duenik, nik ez dut metalezko erabiltzen, plastikozko erabiltzen. Orduan oso simplea da. Bota honea, dena, eta orduan, dena solidifikatuta egoten da. Orduan, tanta batzuk ikusten duzu eta tanta batzuk eroitzen ari direla, baina ez da pixkatera egin behar zaio. Orduan egiten duena da, egurrezko kutxera batekin, eragin pixkat. Bueltak eman, alde batera eta bestera. Likidua edo solidifikatutako esne hori, esne edo kefir hori ja, bera erori dadin. Orduan buelta batera, buelta bestera. Horrelaxe, aldan gehiena aprobetxatzeko. Horri, bueltak ematearekin batera, nik tarroa garbitu egiten dut. Egunero garbitzen dut, jaboi pixka batekin. Behin, pasa ondoren, dena atea dugu, eta berriro sartzen dugu ontxoa, lehengo frasko garbitu berean. Sartzen dugu hortxe. Eta esnea botatzen diogu, nahi dugu neurrira arte. Esnea osoa izan behar du, esne osoa. Horixe. Eta listo. Beste 24 ordu pasa arte, bertan utziko dugu. Ez da frigorifikoan sartu behar. Frigorifikoan sartzen baldin badugu, ontxoa ez da hiltzen, baina ez du bere lana ondo betetzen. Kanpoko temperatura behar du. Eta horixe da dena. Eta gaur atera duguna, ja jateko moduan dago. Honi posible da, fruta, muesli edo edozein gauza nahastea. Jogurra bezala. Zapore mikat xamarra du, baina oso osasuntsua omen da. Agur!